Egunon eta arratsaldeon. PowerPoint hau aintzinako erregimenaren krisia izango da. Landuko ditugun puntuak dira nekazaritza eta jaurgoan oinarritutako ekonomia, privilegiotan oinarritutako gizartea, estamentala, monarkia absolutoa, aldaketak eragin zuten faktoreak, ilustrazioaren pentsamendua, zergatik sortu zen Frantziako iraultza eta iraultza lehertzen da. Hau izango da, aurkibidea. Lehenengo puntuakien jarri dizuet izenburu bezala nekazaritzan eta jaurgoan oinarritutako ekonomia zen nolakoa zen aintzinako erregimenaren ezaugarri nagusia. Biztanleriaren 80% nekazaria zen. Lurra, noblezia eta elizaren artean banatuta zegoen. Eta nekazariek ez zuten propietaterik, ez zukaten jaurgorik eta ondasunik. Baina nekazariak jaurgoetan bizi ziren, noblen eta kleroaren menpean. Nekazariek errentak eta zergak ordaintzen zieten jaunei, jaunik ziren jauna normalean eta eliza, kleroa. Elizari ematen zioten amarrena da diezmoa. Lantzen zutenen artean, amarra eman behar zioten elizari, kleroari, diezmoa. Eta metodo tradizionalak erabiltzen ziren nekazaritzan. Eta produktibitatea oso txikia zen. Hemen daukazue, nola nekazariak landan dabiltza lurra lantzen metodo tradizionalekin. Eta hemen ikusten duzue jaurgo bat, hau noblearena zen, hemen daukagu gaztelua, noblearen gaztelua, hemen reserva, hau noblearena zen, baino nekazaria lan egin behar zuten. Eta hemen dauzkagu mansoak, hemen mansoak ere, mansoetan nekazariak lan egin behar zuten. Gizartea, orain landuko dugu gizartea. Gizarte dago privilegioetan oinarrituta. 3 estamentu zuen, noblezia, kleroa eta estatu xea, edo esaten duguna estado llano, edo tercer estado, 3. estatua. 3. estatuan sartzen ziren burgesia, nekazariak eta hirietako klase herritarrak, nahiko pobreak zirenak. Gizarte hau, esan dugun bezala, deitzen da gizarte estamentala. Eta bere oinarri nagusiena da desparekotasun zibila. Zeon, ez ziren berdinak. Estamentu privilegiatua eta ez privilegiatua. Privilegiatuak ziren ejerzitoko kargoa zuzkaten, administrazioko kargoak, eta ez dute zergarik ordaintzen. Berriz, ez privilegiatuak ez zukaten batere kargu publikorik, eta estatuaren karga guztiak ez euskaten bere gain, zergak ordaindu behar zizkieten estatuari. Politika aldetik monarkia absolutoa dago. Monarkia absolutoa dago aintzinako erregimenean. Zertaz datza monarkia absolutoa? Jainkozko eskubideko monarkia absolutua zegoen. Hau da, pentsatzen zuten, jaingoikoarengatik zeukatela eskubide hau. Ziela divinoak edo, esan bezala. Monarkak bodere guztiak bere ganatzen ditu. Bakarrik beak dominatzen du dana, bere menpean dago dana. Politika guztia, ekonomia guztiak dena. Honen eredu nagusia, monarkia absolutuaren eredu nagusia da, Frantziako Luis XIV. Deitzen zitzaion eguzki erregea. Eta bea da monarkia absolutuaren prototipoa. Ezkerrean daukezuen irudia da Versailleseko jauregia, deitzen dana ispiluen sala, Salón de los Espejos. Hau, Luis XIV eraikizun, gaztelu hau, eta da poderaren prototipoa. Eta eskuinean daukezue bea adierazten
podere absolutua. Zer gertatzen da? 18. mendean, aintzinako erregimen hau, sartzen da krisialdi batean. Zergatik, zeren eta ekonomia hazi egiten da, 18. mendean batez ere, bigarren erdialdean, eta hirugarren estatuak aldaketak nahi ditu. Zeren, ez dauke privilegiorik, eta bere bizi modua, ez da bat ere ona. Burgesiaren kasuan, ekonomikoki ondo zegoen, badakizu burgesia zala baita hirugarren estamentukoa, privilegiorik gabekoa, baino dirua zeukaten. Merkatalgoan ibiltzen ziren, komertzioa ez zeukaten, industria txikiak eta podere ekonomikoa bazeukaten, baino ez zeukan podere politikorik. Orduan, burgesiak gobernuan parte hartu nahi du, eta privilegioak kritikatzen ditu. Zeren noblek dauzkete privilegioak, eta berak ez dauzka, eta orduan berak ekonomikoki ondo egonez, nahi du politikan sartzea. Noblek bezala, baino aintzinako erregimenean ez diote gusten, zeren gizartea da estamentala, eta beha da hirugarren estamentukoa eta debekatuta dago. Beste alde batetik, nekazaria jaurgo erregimenaren kontra jarri ziren. Jaurgo erregimena, esango dut erderaz, da ekonomia de regimen señorial, zeren noblek dominatzen dute ekonomia hau, baina bereen bizitza baldintzak oso txarra dira eta kontra jartzen dira. Eta hirietan klase herritarrak gehiago pobretu egiten dira. Eta orduan hemen hasten dira aldaketa batzuk. Gainera, ilustrazioa da pentsa molde berri bat, batez ere 18. bigarren erdialdean hasten den mugimendu kulturala eta politikoa, dia teoriko batzuk, teoritzaile batzuk, dia pertsona batzuk oso kultoak, kritikatzen dute aintzinako erregimenaren oinarri ideologikoak. Eta politika eredu berriak proposatzen dituzte. Adibidez, hor dauzkezuen irudia, dia Rousseau, Voltaire, Montesquieu, gero ikusiko dugun bezala zeintzu den. Orduan, labur biltzeko, hori, 18. mendean aldaketa batzuk daude, burgesiak parte hartu nahi du gobernuan, nekazaria protestak hasten dira, eta hirietan klase herritarrak pobretu egiten dira, eta gainera, ilustratuak, erregimena zarraren kontra hasten dira, eta kritikatzen bere printzipioak, eta ilustrazioa hedatzen da Europako herrialde askotan. Zer da ilustrazioa? Lehen bizkat adierazi dugun diapositiban, orain esplikatuko dugu. Hasiko naiz pixkat irakurtzen, eta gero pentsatzen duten dudak sortzen zaizkizuenak edo kontatuko ditut. Ilustrazioa Europan 18. mendean garatutako mugimendua izan zen. Ilustrazioa da Europan 18. mendean. Zer egiten dute ilustratuek? Erregimenaren oinarriak zalantzan jartzen dituzte, eta gizartea antolatzeko modu bat proposatzen dute. Ilustratuek arrazoinamenean sinesten dute, arrazoian. Bakarrik arrazoiak esaten duena onartu behar da. Logika esaten duena, arrazoiak esaten duena. Ez dute onartu behar, ez dugu onartu behar, erlijioak esaten duena, edo leyendak esaten duena, edo olako zurrumurroak, beti aintzinako erregimenean egon direna bastante sartuta gizartean. Gizakia zoriontsua izateko jaiotzen zela pentsatzen zuten. Eta berriz, aintzinako erregimenean, oraindik erlijioa dauka garrantzia handia, eta pentsatzen da bakarrik, hiltzean, auzi bat egongo dela, eta gona balimazea, jongo zehala zerura, eta gaiztoa izan balimazea, jongo zehala infernura. Hori beraiek esaten dute, hori ez dela egia, hori tontakeri badela. Haientzako arrazoinamena, edo arrazoia, eta gizakiaren borondatea, oso importantea dira gizartea hobetzeko.
Aintzineko erregimenean, gizakiaren borondatea esan hartzen kontutan, bakarrik obeditu egin behar zuten. Erregimen hortan, jaurgo erregimenean, erregimen senyorial, bizitzen zirela landan, eta egiten zutela lana noblentzako eta klerorentzako, bere borondatea esan kontutan hartzen, bakarrik egin behar zutela obeditu, eta orduan, ilustratuek pitzatzen dute, pertsona guztiak dira berdinak, eta bere borondatea oso garrantzitsu dela gizartea aldatzeko eta hobetzeko. Bueno, eta bi zutabetan, beraiek daukete bere teoria izadatuta gizartean, pentsatzen duten modu batean, politikan beste modu batean, eta ekonomian beste modu batean. Gizartean, estamenduzko gizartearen aurka daude, eta gizaki guztiak berdina direla pentsatzen dute. Hau da, ez dala batzuk privilegiadunak izatea eta beste batzuk ez privilegiadunak. Hori ez, danak berdinagea. Politikan, absolutismoa arbitrarioa dela pentsatzen dute, eta kritikatzen dute. Zergatik monarka absoluto batek izan behar ditu podere guztiak. Hori da normala, eta hori ere kritikatzen dute. Eta ekonomian, merkantilismoaren aurka jartzen dira. Zer da merkantilismoa? Aintzinako erregimenean zegoen teoria ekonomiko bat Europan zela merkantilismoa. Eta esaten zuen, geroz eta diru eta urre gehiago euki, ekonomia hobeto joango dela. Oinarritzen da, urrean, zenbat eta urre gehiago euki estatu batek hobeto, urrea eta dirua. Eta hau, ilustratuek kritikatzen dute, eta izango dute teorilari ekonomiko bat, dana Adam Smith, baita ilustratua, honi esango diola ezetz. Baina Adam Smitzekoa ikusiko dugu urrengo gaian, urrengo diapositibetan. Orduan, beraiek esaten dute, estatuak inolako arauri gabe funtzionatu behar duela. Eta honen printzipioak emango ditu Adam Smithek. Bere teoria ekonomikoarekin ditzen dena librekambismo. Aldaketa ekonomikoak normalak izatea eta eskaintza eta demandaren artean oinarrituko dela ekonomia, la ley de la oferta y de la demanda, ¿vale? Filosofo importanteenak izango dira Voltaire, Rousseau eta Montesquieu. Eta bukatzeko zergatik sortu zen Frantziako iraultza. Hemen landuko deguna izango da, Frantzia izan zen lehenengo herrialdea konturatu zana eta firme jarri zala aintzinako erregimenaren kontra. Horretan ilustratuak lagundu zuten, baino baita populazioa mobilizatu egin zen, mugitu egin zen, batez ere burgesia. Orduan, bizkate irakurrikoet hemen jartzen duna, ilustrazioak bultzatutako ideal berrien edapenak, ilustrazioak bultzatzen ditu ideia berriak, Europan, asko Frantzian eta Inglaterran batez ere, Frantzian asko, gero, 18. mendean burgesiaren garapenak esan dugun bezala, burgesiak ekonomikoki ondo zehola, baina politikan parte hartzen noizuela, eta gainera Amerikako iraultzaren ereduak aldaketak egiteko gogoa piztu zen Europan. Esan bezala, Amerikako iraultza beste teman, beste diapositibetan esplikatuko dugu, Amerikan zeuden 13 kolonia, Inglaterran menpe, eta hasten dute iraultza bat, eta lortzen dute independentzia. Eta hori izango da, estatu batuen, lehenengo sorrera edo lehenengo movimiento independentista. 13 kolonitakoa, baina hori urrengo gainean esplikatuko dut. Bolada iraultzailea Frantzian hasten da, 1700 eta 89. urtean, eta Europan zabaltzen da, 19. mendearen lehenardian.
Zenbat faktore gertatu ziren? Bueno, ilustrazioaren printzipioak,